Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zantzua eta gure pekatuak katurik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezat motoiz. Jainko gure jauna, egin gaitzala zure laguntzak beti alai zure sartetzuan, ondasun horren iturri zaren horri emanak bizitzea baita guretzat, egiazko zorion betea eta iraunkorra. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrega bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis liburutik. Nik, Joanek, aulkian eserita zegoenaren eskuinaldean liburu bat ikusi nuen, barrendik eta kanpotik idatzia, eta 7 sinuz joa. Eta ingeru indartsu bat ikusi nuen, ozenki oihu egiten. Nor da gauza, liburua irekitzeko eta haren siluak urratzeko. Eta ez zen inor ere, ez zeruan, ez lurgainean, ez lurpean. Liburua ireki eta hari begiratu zezaiokenik. Negar asko egiten nuenik, ez baitzen inor arkitu liburua irekitzeko eta irakurtzeko gaizenik. Zaharretako batek esan zidan, ez egin negarrik, begira, garaile atera da Judaren leinuko lehoia, Daviden kimua, harek ireki dezake liburua eta liburuaren 7 siluak. Horra zer ikusi nuen orduan, bildots bat aulkiaren aurrean, 4 bizidunen eta zaharren erdian, opari eskenia bazirudien ere, zutik zegoen, 7 adar eta 7 begi zituela, lur guztira bidalitako jangoikoaren 7 espirituak dira hauek. Etorri zen eta hartu zuen liburua, aulkian eserita zegoenaren eskuinetik. Bildotsak liburua hartu zuenean, 4 bizidunak eta 24 zaharrak haren aurrean auspeztu ziren, bakoitzak bere zitara zeukela eta usai gozoz betetako urrezko ontziak santuen otoitzak dira hauek. Eta kantu berri bat kantari hasi ziren, liburu hartzeko eta siluak urratzeko bazeran hor, hila izan baizera. Eta zure odolaz erosi dituzu jainkoarentzat gizonak, leinu eta hizkuntza, herri eta enda guztietakoak, eta apaiz erreinu egin dituzu gure jainkoarentzat, eta errege izango dira lurrean, jaunak esana. Erantzun salmoa, apaiz erreinu egin gaituzu jauna. Apaiz erreinu egin gaituzu. Kanta jaunari kantu berri, haren gorespena zintzoen batzarrean entzun bedi. Apaiz erreinu egin gaituzu jauna. Poztu bedi Israel bere egilearengan, alai bitez Siondarrak bere erregearengan. Apaiz erreinu egin gaituzu jauna. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesus Jerusalena hurbildu eta hiria ikustean negarrez hasi zen. Eta honela zioen, zuk ere antzemango bazenio egun hontan pakerako bideari, baina ez, ezkutuan dago zure begientzat. Etorriko zaizkizu egunak, lu ebakiz esituko zaituzte zure etxaiek, erduan erdian hartu eta estutuko zaituzte alde guztietatik. Lurraren kontra joka garbituko zaituzte, zu eta zure barruan bizi diren zure umeak. Ez dizue harririk harri gainean utziko, ez baitzenuen ezagutu nere etorreraren eguna, jaunak esana.
Gehienetan, evangelioan gauza harrigarriak aipatzen direnean, mirariak izaten dira, Jesusek egindako mirariak. Baina, behin beste, eta horietako kasu bat da gaurko evangelioa baita ere, profeziak agertzen zaizkigu. Hau da, Jesusek aldez aurretik iragarritako gertakizun konkretu batzuk, gero historian gauzatuko zirenak. Esate baterako, gaurko evangelioan entzun dugu, Jerusalem suntsitua izango zela. Ez zela harri gainean geldituko. Eta hau Jesusek esan zuen, 30. urte inguru hortan, handik 40 urtetara gertatu zen. Tito enperadorea zela, dena suntsitu zuen Jerusalem 30. urtean. Eta geroztik hasi zen baita ere judutarren diaspora. Mendepillo edar batean, judutarrak behintzat gehiengoak Israelik kanpo bizitu behar izan ziren mundu osoan barriatuta. Eta toki askotan gainera zailtasun handikin. Egia da, bestaldetik ere boteretsuak izan duzirela, baina etsai handiak eta beti beren lurretik kanpo bizi behar izan duziren, kasik 20. mendera arte. 20. mendean, bigarren mundu gerraren ondoren, lortu zuten Israelgo estadoa. Baina, mende guzti horietan zehar, egon duziren sakabanatuta, barriatuta. Eta gaurko evangelioan entzun dugu, Jesusek egindako profezia. Ez du esan nahi berak hori gertatzea nahi zuen, baizik eta aldez aurretik esaten dire zer gertatuko den. Profeziak indar hori dauke. Gero gertatzen denean, gauzatzen denean, ordun ulertzen baita lehendikan esandakoa eta Jesusek zenbait profezia egin izan zituen. Eta horietako bat hau, pentsatu dezakegu, oraindik 50. urtean, batzuk bizirik egongo zirela, hau Jesusen ahotik entzun izan zutenak. Eta orduntxe akordatuko ziren Jesusek aldez aurretik esandako hitzak dira hauek. Bestaldetik eta honekin bukatuko dut, gutxitan agertzen zaigu Jesus negarrez. Baina zenbait alditan hala agertzen zaigu. Ikusten dugu Jesusen bihotz handia zuela. Eta normalen konpasioak mugiarazten zuen negar egitera. Beste pertsonak sufritzen ikusten zituelarik. Eta gaurkoan, esan genezake, profezia horrek, hau da, berak bazekien hori gertatuko zela, etorkizunean, eta horrek negarra eragin zion. Pentsatuz, zenbat jendeak sufrituko zuen, zerelako suntsipena egongo zen Jerusalemen, eta berak negar egin zuen. Eta gauz bat esaten du aldi berean, zuk antzemango bazenio egun honetan pakerako bideari. Jerusalementzak, hebreoz esan nahi du, hain zuzen ere, pake, pakearen iria, pakearen tokia. Eta Jesusek hortara animatzen daitu guztiok, pake zale, pake gile, pake eskale izatea. Eta egin dezagun orain gure eskaliak. Eskal dezagun, gaurko egun honetan pakearen alde. Benetako pakea nagusi izan dadin, gure bihotzetan, gure etxeetan, gure herrietan, mundu zabalean, eskal dezagun jaunari. Eta gure ikan, eta gaurko bezasantoan, bereziki gogoan hartuko ditugu, Alberto, Jose eta Silvia jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eskal dezagun jaunari. Entzuna eta honak bihotzez egiten dizkizugun eskariak, Jesuko Kristauko jaunari, eta bez.
zaitez. Horregatik, engeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogiatu eta eskerrak eman izatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, arraza zuen eta jarri guztio botatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Afaldo berri izaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, arraza zuen eta eran guztio botatik, hau ere ogorraren kanizatata, itun berri eta betikoaren nola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak markatzeko esuriko dena, egizure hau nere hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik hau da zure semiaren eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta sabanaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputzo godak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaturik dagoen zure eliza, eramazu maitasun Frantzisko gure santuarekin, Frantzisko gure hartzailearekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizeko itxarotenean batean gure sedoreak eta hildako guztiak, harritzazu zure orpegiaren argitan, bereziki, Alberto, Jose eta Silvia, errukizakizkigoaren guztiok betiko bizitzen itxidezagun katoikoren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaki guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta jarriko guztiekin hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz bildur gabe esan dezagun. Zekuetan zerana, santu izan bere zure izena, etorpeni zure reinoa, egin beri zure gaia zekuan bezala horrea ere. Emaitu zure gurutako horia, barkatu gure zorak, guk ere gure zorrei markatzen ditu iztero, eta ez zenuten tableara, baina atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik bai guztu batera gure duotan, zure errokia gure eskertekatik garri bizi daitezen eta estuarietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure eskala apostoluei batean uzten dizuet bere pakera ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure piratuei, eta zure gogoak bezala emaiozu elizari pakera, eman batasuna, arrage bizki baitzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta
Hona hemen jangoikoaren mitotxa, hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren baita deitua. Jauna, ni ez naiz horiok etxean esatzeko, esatzeko eta esatzeko naiz. Egin dezagun otoitz. Sakramentuaren duai santuak harturik, apalik eskatzen ditzuri jaunak, zure semeak bere horregati egiteko agindu zegoen eukaristia honek, haundi dezatakoan maitasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaunak zuekin, bere ikazak